Yolanda Arrieta Malas Etxebarria, Bizkaitarra naiz, Lehe Artibaiko Etxebarrin jaiotakoa, Ipuinetik bizi naiz, ja urte asko, eta Geuretik sortuak proiektuaren barruan aurkeztu nuen proiektu txikitsu bat, eta onartu egin ninduten, eta ona etortzeko esan ziaten. Sakana bailaran kokatuta doan herria da. Onduen bi mendi zerra dazkau, Urbasa eta Beiaralar, eta Nafarroko herri euskaldun bezala definituko nekenik. Hemen pixkat iragana eta oraina gurutzatuko zaizkit, irautean merezi duen nararen bila ere banabil, aspalditik, eta idazkera aldetik puzzle antzeko bat izango da, eta puzzle hortan ahots desberdinak batuko dira, eta tartean bidaiariaren begirada eta ikuspuntua. Kultura beste ikuspuntu betetik garatzeko modu bet da. Kanpotik ikusi dezaken kanpoko igual aukerik ez dakanak kanpotik etxarri ezautzeko, beste modu bet herri ezautzeko.